Beste 3 emakume jarri dute salaketa Tolosako osteopataren aurka. Aurrez, 3 emakumeek salatu zuten gizona osteopatia saio batean ukituak eta sexu askatasunaren aurkako delitua jasan izana egotzita. Ertzaintzak biktima gehiago egon daitezkeela uste du eta horregatik Oriako ertzain etxean salaketa jartzeko gomendatu die biktimei. Arratsaldeon, Nafarroan Euskararen Nafar Kontseilua berritu du Nafarroako gobernuak. Gaur Euskararen Nafar Kontseilua berritzea onartu duela jakinarazi nahi dizuet legealdi aldaketa bakoitzeko prozesu logiko bati dagokioen bezala. Kasu honetan ere, badator joan den azaroan onartutako Euskarabidearen estatutuen moldaketarekin. Organo hau, 29 kide titularrek eta haien ordezkoak osatzen dute, eta Nafar gobernuaren kide anitzeko kontsulta organoetako bat da, herritarrek banaka eta elkarteen bidez politika publikoetan parte hartzeko modu gisa. La BSK Estela Sene Txalde eta 3 sindikatuek agerraldia egin dute Bilbon 2023ko laneko ezbeharren txostena aurkezteko. Lan istripuak eta gaixotasun profesionalen inguruko datuak jasotzen dira bertan eta adierazi dute 2023ak azken urteotako joera berretsi besterik ez duela egin. Sindikatuen arabera, azken 10 urteotan gutxienez 597 langile hil dira lan istripuz eta 2023an 59. Gainera, istripu kopuruak ez duetenik, naiz eta gero eta jende gehiagok zerbitzuetan lan egiten duen zerbitzutan, hau da, istripu traumatiko gehien eragiten dituzten sektoretatik kanpo. Gutxienez, 1000 traktore iritsi dira Bruselara Europako toki ezberdinetatik hiria blokeatzeko asmoarekin Europar Batasuneko gobernaburuek eta estatuburuek handuten goi bilera baliatuta. Xede dute nekazarientzat babes handiago eskatzea eta klimarekin zein jasangarritasunarekin lotuta Europar Batasuneko 27 herrialdek hitzartutako helburu berriek eragin dizkeen kostuak salatzea. Eta Saskibaloian Israelen kontrako protestak iragarri dituzte Baskonia Maccabi partida dela eta Mikel Klaber. Ostegun honetan, Baskonia eta Tel Aviveko Maccabiren arteko saskibaloi partida jokatuko da Gasteizen. Talde israeldarraren bizitak zeresan handia eman du hirian. Ertzaintzak segurtasun dispositibo zabala prestatu duelarik. BDZ eta Araba eta Indar Baskonia taldeek beraien aldetik hainbat ekimen prestatu dituzte Israelek Palestinan burutzen ari duen genozidioa salatzeko. Lehen txostena aurkeztu dut Alaia feministak Euskal Herriaren egoera feminismotik irakurtzeko. Nazio ikuspegitik eta baita ere ikuspegi feministatik. Bi ikuspegi horiek uztartuak. Eta aldi berean, trantsizio feministaren bidean, baloratu nahi genuen Euskal Herria ze puntuan dagoen. Trantsizio feministaren ibilbide hortan ze puntuan dagoen.
Arratsaldeon guztioi eta ongi etorri buletinera. Martin Zabaltzak atzo adierazi zuen tortura kasuen kopurua nabarmena izan zela Nafarroan eta garai berri bat ireki dela motivazio politikoko ekintzen biktimentzat. Aitortzarako eta erreparaziorako batzordeko presidente eta Nafarroako bake eta bizikidetza zuzendariaren adierazpenok urrats garrantzitsua direla deritzote Egiari Zor Fundazioak, Nafarroako torturaren sareak eta hainbat biktimak. Egiari Zor Fundazioak, Nafarroako torturatuen sareak eta estatuaren indarkeria pairatutako biktima ezberdinek atzoko egunean parlamentuan aurkeztu zen aitortza eta erreparazio batzordearen lehen jarduera memoriaren inguruko balorazioa egin dute. Iaz, Egiaren garaia da, Memoria Inklusiba para Nafarroa dinamika aurkeztu zuten. Dinamikatik ezinbestekotzat jotzen dute biktima guztiak aitortuak izatea inolako bereizkeriarik eta asimetriarik gabe. Nafarroan dauden torturatuen kopurua azpimarratu dute. 1083 kasu agertu izanak orain arte isilean, ezkutuan eta ukatuta. Beraz, tortura sistematikoa izatea eragiten du, inoiz ez modu isolatu batean. Baina uste dugu oraindik asko dagoela egiteko arlo honetan. Izan ere, gurekiko isiltasuna, gutxiespena eta negazionismoa luzaroan mantendu izan den jarrera dira eta denbora tarte horretan asko da sufritutakoa. Uste dugu, halaber, beharrezkoa dela bizikidetzaren eraikuntzan aurrera egitea. Justiziaren baloreetan oinarriturik eta mendeku goserik gabe, baina hori bai, biktima guztiak aitortuak sentituko garen tokian. Denak kontuan hartzen ez diren bitartean, memoria kolektibo osatu gabe bati buruz hitz egiten jarraituko baitugu. Dei egin nahi izan diete haien historia hurbileko une batean edo bestean estatuko errepresioa eta indarkeria era ezberdinetan jasan duten pertsona guztiei batzordearen aurrean aurkezteko. Pertsona hoiei laguntzeko prest egonen direla argi utzi dute, bai aholkularitza lanak egiteko, kezkak entzuteko, babesteko, elkar zaintzeko, bai eskaerak egiteko. Eskolen inguruko auziei dagokionez, Paueko auzitegi administratiboak arrazoi eman die Berri bat Arbonari taldeko hautetsiei. Diffamatoire et porterait atteinte à l'ordre public à Arbonne. Bagoski, gauza bezari ez dago hori ados ez da ados, eta denak endugu eta ez dugu ahal izan geuze ezarri. Jakiteko nola pasatu dena? Arbonako herriko etxeari dela eskola bat egiten, eskola publiko bat lehengo zikintegi baten gainean, hori denek badakizie. Eta gu nahi dugu obrak gelditzia, ikerketa hori untsa egitea, eta gero ikusiko dugu eskola egiten handenez hor, toki hortan edo ez. Hauzapezak beti gutaz trufatu da publikoki ere erranez horrez da sekulan ez egon. Eta gaur egun azkenean ikerketak eginak izan dira, aldatok izan dira emaitzak, edo beren apaldoak izan dira emaitzen larritasuna. Eta azkenean epaitegiek arrazoin eman digute eta galdetzen dute egiazki egina izan dadin azterketa sakon bat lurren kalitatearen inguruan. Sabana Power Solar eta Enigma Green Power enpresek bi parke eoliko egin nahi dituzte Gasteiz inguruan Eskola Autonomia Erkidegoko aldizkari ofizialean atzo argitaratu zutenez. Guztira 11 izerrota eraiki nahi dituzte. Mikel Klaber. Azken egunotan, Araban beste 3 parke eoliko berri eraikitzeko baimenak eskatu direla ezagutu dugu. Azkenekoa Aiaraldean aurreikusten da. Okondo, Aiara eta Gordesolako lurraldeetan 6 haize sorgailu aurreikusten dituena. Beste biak Gasteizko inguruko herrietan proiektatutako parkeak dira. Bien artean 11 haize sorgailu batzen dituztelarik.
EAEko aldizkari ofizialak Araban eraiki nahi diren 3 parke eoliko berriei buruzko informazioa argitaratu du azken egunotan. Azkenekoa Las Americas 20 izeneko instalazioa izan da, Arena Green Power enpresak sustatutakoa. Bizkaiko Gordexolan eta Arabako Aiara eta Okondon 6 haize sorgailu instalatzeko administrazio baimena eskatu du enpresak. Eskakizuna ezagutzera eman da orain. Proiektuan interesa duen edonork informazioa eskatu dezan 20 eguneko epearekin. Puntu berdinean daude Sabana Power Solar eta Enigma Green Power enpresek elkarlanean proiektatutako beste 2 parke eoliko, Vitoria 30 kilovoltio eta Jundiz 30 kilovoltio parkeak hain zuzen. Lehenengoak, Vitoria izena jaso duenak, Burgelu, Barrundia, Dulantzi, Iruraiz Gauna eta Donemiliagan 6 haize sorgailu aurre ikusten ditu. Bigarrenak, Jundiz parkeak, 5 haize sorgailuren instalazioa planteatzen du, Kuartango, Zuia, Gasteiz eta Badaiako partzuergoan. Hauek ez dira inguru horretan proiektatutako parke eoliko bakarrak. Aixeindar enpresak, Iberdrola eta Energiaren Euskal Erakunde Publikoa sustatutako elkarteak, Azazetako inguruan beste 2 instalazio ezarri nahi ditu. Arabako mendia kaske plataformak proiektu horien kontrako helegitea aurkeztu du, Aixeindarri lege iruzurra egotziz. Salatu dutenez, 2 zentral independiente gisa aurkeztu dena proiektu berdina da, baimenak errazago eskuratzeko baino ez delarik zatitu. Plataformak helegitaren prozesua aurrera eraman ahal izateko crowdfunding kanpaina bat martxan jarriko duela iragarri du ere, hurrengo egunetan ezagutzera emango duena. Gasteiz inguruan 2 parke eoliko egiteko baimena eskatu berritan, Gipuzkoan Buruzai parke eolikoak gelditzeko eskatu dute hainbat alderdik. 6 aerosorgailu jarri nahi dituzte Izazpin, Oletan eta Irimon, baina bereiztuta doazen 2 proiektu dira. Irimo mendiari eta meakari eragingo dietenak treku zentral eolikoa izanaz ezagutzen dira. Bertan 2 haize kokatu nahi dituzte, 200 metro alturakoak, urreitxuketantzulak bat egiten duten eremuan. Beste 4 haize Buruzai parke eolikoaren parte dira. Oleta mendian 2 aerosorgailu jarri nahi dira eta gainontzeko 2 Izazpi mendian. Azpeitia, Azkoitia, Zumarraga eta Ezkio itsasori eragiten die proiektuak. Orain arte industrializatu gabeko eremu naturalak dira, eta 2 proiektu onatzean Capital Energy konpainia dago. Enpresa pribatuak etekin izugarriak lortzen dituen bitartean, Euskal Herritarrak energia horretatik hornitu gabe egongo lirateke, enpresa energetikoen menpe. Bada udalek bat egin dute zentral eoliko horien aurka alegazioak aurkezteko. Urretxuko udalak alegazioak aurkeztu ditu bere kabuz trekutz proiektuaren aurka. Buruzai zentral eolikoaren kasuan berriz, Azkoitia, Azpeitia, Zumarraga eta Ezkio itsasoko udalek, hau da EAJ-ko, EH Bilduko eta PSeko alkateek 19 alegazio aurkeztu dituzte batera, tramitazio aurkeztutako baldintzetan gelditzeko edo bestela aurretiazko administrazio baimena ukatzeko eskatzeko. Alegazioek jasotzen dutenez, sustatzaileak ez du aurkeztu dekretuak eskatzen duen proiekturik, ez eta tokian bertan egindako haizen aurketekin osatutako justifikazio teknikorik. Aurkeztutako ingurumen inpaktuaren azterketa gainera ez ditu betetzen ingurumen ebaluazioa egiteko irismen proiektuan eskatzen diren gutxieneko edukiak. Eta natura eta kultura ondarea babesteari dagokionez inkongruentzia eta baterezintasun ugari dituela zehazten da. Era berean Gipuzkoako Mendizale Federazioak Azkoitiko, Azpeitiko eta Urretxu Zumarragako menditaldekin batera alegazioak aurkeztu ditu Buruzai proiektuaren aurka. Ildo beretik 2 proiektu horien inguruko kezka zabaldu da herritarren artean, eta alegazioak sinatu dituzte. Azken datuen arabera Buruzai proiektuaren aurka 2595 lagunek sinatu dute. Gipuzkoako barnealdean proiektuen aurkako masa mugitzen ari da. Politika gaietara egingo dugu salto. Europako Batasunaren barruan autodeterminazio eskubidea baliatzeko bideari erreparatu dio Iñigo Urkullu Eusko Jaurlaritzako lehendakariak Bruselan Self-Determination Caucusak antolatutako konferentzian. Iñigo Urkullu lehendakariak Bruselara egin du bidaia Europako Parlamentuan Caucus por la Autodeterminación foroan parte hartuz. Bertan, Europar Batasunean autodeterminazio eskubidearen ariketa demokratikorako baldintzak arautzeko erreglamendu proposamena aurkeztu da. Lehendakariak Kataluniako presidenteak eta Korsikako kolektibitatearen presidenteak parte hartu dute foroan. Lehendakariak bere hitzaldian nabarmendu du
beharrezkoa dela Europar Batasunaren sorrerako balioak berreskuratzea, Europar Batasunarekiko sinesgarritasuna eta konfiantza indartzeko. Europea de dar cabida, protagonismo y cauce de expresión a la pluralidad de realidades nacionales que la conforman, que reconozca a las naciones sin Estado y regiones con competencias políticas y legislativas un estatus único y singular que garantice su plena participación en el diseño de las políticas y la toma de decisión. Urkulluk Euskadiren errealitatetik egin du planteamendu hori, estaturik gabeko herri gisa, oinarritik landu beharreko integrazio prozesu bat proposatuz estaturik gabeko herriei eta eskumen politiko eta legegileak dituzten eskualdei estatus bakar eta berezia aitortzeko. Horren arira, gogorarazi du 2018an eta 2022an Europar Batasunaren aurrean defendatu eta azpimarratu zuela beharrezkoa dela mekanismoak sortu eta ezartzea erkidego politikoek beren estatus politikoari buruzko erabakimena izan dezaten. Habilitar cauces legales que permitan a las comunidades políticas que lo deseen consultar a su ciudadanía sobre cuestiones estructurales que como sociedad le afecten. Legezko tresnak eraiki behar ditugu. Komunitate politikoek euren herritarrei eragiten dieten gai eta arazoen gaineko kontsultak modu egokian eta garantia guztiekin egin ahal izateko. Beste urte batez Iruñera deitu du Otegik aberri egunerako Euskal Herria nazio gisa errespeta dezaten. Gure ustez, importantea da, gauza puntuelatik haratago berriz ere gogoraraztea Euskal Herria, oraindik, 7 lurraldez osaturiko herri hau, zatitua dagola, ukatua dagola, ez errekonozitua dagola, eta bere eskubide nazionalak ukatuak dituela momentu honetan. Eta zentzu horretan badagola ibilbide historiko bat, orain egin behar dena, herri honek Euskal Herriak behar eta nahi duen eszenatoki batetara eramateko. Eta horretarako, pasaden azaroan manifestazio bat egin genuen Bilbon nazio bat gara lemapean, eta nazio bat gara lemapean ere, edo espiritu horrekin jungo gera Iruñara. Bada data garrantzitsu esari garela, negu partean hasi dira inauteriak Euskal Herrian, Zuberoan, zehazki. Zuberoako maskaradak inauterien funtzio soziala, aztarna simbolikoa eta dantza miragarriak biltzen dituen erritual ikusgarriak dira. Eta hauen inguruan hitz egiteko pantailaren beste aldean dugu Jokin Pagaburu maskaradetako kidea. Arratsaldeon, Jokin. Konta iguzu, Jokin, maskaradez zer ez dakigun ontzat, zer dira maskaradak eta non egiten dira? Bai, beraz, maskaradak Zuberuko kulturako elementu biziki garrantzitsuak dira, neguz egiten direnak urtafila eta apirila bitartean. Hasi genituen duela 2 aste, urtafilaren 21. Eta geroztik jarraitzen dugu eta 15 emanaldi egiten ditugu apirila arte. Beraz, kulturako elementuak dira eta... Kultur alorrean garrantzitsuak dira orduan, jatorriari begira aspalditik datorrela esan genezake, ezta? Bai, ez dakigu zuzen noiz hasi ziren, baina 19. mendean deia aztarnatuak dira. Eta gero 1980etik berriz piztu da, sakondu da, baina aspaldian batzuk aipatzen dute 16. mendea hasiera bezala. Maskaradak, jolin. Barrutik ezagutzen dituzuen ontzat, nola antolatzen zarete maskaradak sortzeko? Bai, beraz, Balbolaren kasuan lehen aldia da maskaradak izaten dira Egiozetan. Beraz, 2019an egin zuten pastorala eta hortik Oskase Zora elkartea sortu zen elkartea kulturala. Eta horrek du dinamizatu eta maskarada antolatu. Beraz, egian gazteek antolatu dute, jebaketak dantzari eta antzerkilari eta kantarien artean banatu eta hola antolatzen da. Gazteek antolatzen dute. Gazteek soilik antolatzen dituzue maskaradak?
Ez, bai, badira dugu Oskar Ezola elkartearen sustengoa, baina antzesleetan eta bai 10 eta 32 urte bitartean gira parte hartzaileak, baina baditugu familiak, baditugu josdun talde bat ere jantzien aja paintzeko eta bar, eta gero gurasoek eta segitzen dute eta egiz joateko. Ikuskizuna aipatu duzula, zertan datza ikuskizunak? Historia desberdinak izaten dira? Bai, egun guzia irauten du maskaradak, goizean 9:00 hasten dira barrikadak, erriak errezibitzen gaitu, errizetik biltzen bai gira, eta eguerdi arte badira barrikadak, elkarteek antolaturik. Eguerditan lehen joko bat dago, hor jokatzen dute bereziki biarnesek, estuek eta dantzariek lehen dantzak ematen, gero jateragoaz, gehienetan erriko etxeetara, eta arratsaldean 2:30 egiten da ikusgarria bere fase ezberdinekin. Fase ezberdinak aipatu dituzula, zenbat dira zehazki? Bai, gehienik janen nuke 3, sartzean badira dantza biziki ezagunak, baina badira buhamen jokoak, eta azken jokoak dira kaukean jokoak, beltzen jokoak. Jokoetan zein antzerketan pertsonaia desberdinak eta ugari daude, hauek bitaldetan banatzen direna, gorriak eta beltzak. Zeren ikur da bakoitza, zer esan nahi du talde baten edo besteko pertsonaia izateak? Bai, ordean gorriak dira gehiago dantzariak, dantzari finak, ongi bezituak, garbitasuna eta gehiago udabekia simbolizatuko dutenak. Eta beltzak izanen dira kanpotiakak, gehiago zikinak, basak, horiek dituzte trufen bidez eta kitzikatuz egiko behiak handatuko. Pertsonaiak aurkeztuko dituzue orduan, ezta? Bai, ordean pertsonaietan aurkitzen dira dantzariak gorrietan, badira ere jauna eta handerea, laboraria, eta beltzeetan izanen dira bohamiak alde batetik, bohame jauna buru, horiek aktualitateak ondatuko dute egunerokoa, eta munduan pasatu dena 2023 urtean, beraz. Eta beltzek aldiz tauteek, kabana dute buru, eta pitxu pertsonai nagusi gisa izanen da beltzerian pertsonaia gehien zozokerietan ari dena eta bar, eta berek herriko historiak ondatuko dituzte gehiago. Behin inauteriak aipatuta, giro ona izango duzue bertan, ezta? Bai, biziki ona, ni berez ez naiz pagolakoa, baina pagolarekin biziki harreman sendoak lotu ditut, baitu 3 hilabete entrenatzen garela astero, beraz giro biziki ona eta ere albidetzen du beste herrietan jendea ezagutzea, talakan aritzea, herri ezberdinetako jendeekin harremanak sortzea. 3 hilabetez prestatzen egoten zaretela esan duzu, ezta? Bai, gu ekolak irailean banatu genituen eta gero urritik egon gara prestatzen bakotxa bere taldeetan, ordean beltzak beltzekin, dantzariak astero ikusten ziren trebatzeko eta hola. Bueno, orain aurrera begira, maskaradez gozatu nahi duenarentzat, larun batean, otsailak 3an, esan bezala, Maule Lextarren izango dira datorren maskaradak, jende asko hurbiltzen da bertara? Dependitzen du zein egitara, egin nagusienetara jende gehien biltzen da. Lehen emanaldian 21an kriston jendea biltzen Pagolako plazan, eta plaza izigarria izan zen guretako. Maulen adibidez, baina ustez jende hainitz zan eta Siberutajen kapitala denez, beraz, espero jende hainitz izatea eta gozatzea. Eta azkenik, baduzu maskaradetarako gomendiorik? Etorri goiz, egun guzia pasa eta batez ere ahatxean egon zen, eta jendek egaten duke bi maskarada bat direla egunekoa eta gauekoa pesta eginez. Maskaraden inguruko xetasunak ala, maiera emango diogu elkarrizketari, eskerrik asko Jokin Pagaburu, maskaradetako kidea gurean elkartzearen. Bai, nire esker zuei.
Albistegira itzuliz, laborarien protestak baditu arrazoi bat baino gehiago eta Ipar Euskal Herrian horietako bat da Mauleko hiltegiaren egoera. Afera da, hiltegiaren kategoria apaltzeko mehatxua egin duela herritarren babeserako departamentuko zuzendaritzak higiene eta segurtasun arau batzuk errespetatzen ez dituelakoan. Egoera salatzeko sindikaturik gabeko laborari batzuek ekintza egin dute goizaldean Maulen eta horiekin bat egin dute Euskal Herriko laborarien batasunekoek ere. Hezkuntzan, Ipar Euskal Herriko eskola anitzetan ez da kurtsoriko otsaiaren lehenean greba eguna baita. Hainbat dira irakasleak protesta egitera eraman dituzten arrazoiak eta hauexek azaldu dituzte Baionako Jak Esportes plazan bildurik manifestazioa abiatu horretik irakurri duten agiri bateratuan. Qui ont tous connu des suppressions de postes, des paquets d'heures non sérieusement remplacés, des classes surchargées et des réformes renforçant le tri. Gero eta gehiago ditun klaseetan, baldintzak txartzen ari dira, eta gero bada ere erakasletaz gain, uste dut pertsona batzuk baino egoera lagiagoan direla, eskolaren inguruan dira laguntzaile guztiak, eta horien egoera badu usteak eta usteak orain salatua dela, kezkagerra dela, eta hobekuntzarik ez da. Du fric! Du fric! Pour l'école publique! Du fric! Du fric! Pour l'école publique! Du fric! Sindikatuak Gasteizko Imon Karmelitas egoitzan elkarretaratzea egin du langileen lan baldintzak salatzeko. Imon Karmelitas adinduen egoitzako langileek elkarretaratzea burutu dute gaurkoan Gasteizen hitzarmen duin bat aldarrikatzeko. Salatu dutenez, egoitzaren zuzendaritzak negoziazioa blokeatuta mantentzen du. Langileek egindako aldarrikapen guztiak baztertuz. Era berean, Arabarako hitzarmen probintzial propio baten beharra azpimarratu dute. Norberarena ez den etxean bizi, etxeak garbitu, erosketak egin, telefonoa hartu, garbigailua jarri, lisatu, arropa eskegi, zaindu. Batez ere, zaindu. Hori izan ohi da etxeko langileek egin behar izaten duten eguneroko lana. Gehien bat emakume migratzaileek osatzen duten ATHL elkarteak langileek bizi dituzten lan baldintza prekarioak mahaigaineratu dituzte. Amaierara joan aurretik ezin aipatu gabe utzi gaurkoan musika talde oso ezagun bat izango dugula musika zuzenean saioan.
Aste honetako musika zuzenean telebista saioan, Untza taldea izango da protagonista. Taldeak bere musika bidea etengo du, 10 urte eta gero, eta azken hitzordu bat jarri du bere zaletuekin. Otsailak 3, larunbata Bilboko Miribilan. Horrela taldeak ziklo bat itxiko du eta etenaldi mugagabe batean sartuko da. Euskal Herriko musika estenan talde ezaguna da Untza. Duela hamarkada bat sortu ziren Bilbon, gipuzkoar musikariekin, denak ikasle garaian. Geroztik, 100 kontzertu eskaini dituzte, 300 inguru, eta iraupen luzeko 3 disko argitaratu. Trikitixatik abietuta, erromeri giroetatik, bestelako giroetara egin dute salto denbora tarte honetan. Garapena izan da musikalki, naiz eta sustraiak tinko eutsi dizkioten. Aldapan gora kantuari esker taldea ezagun bilakatu zen. Izugarria da kantu horrek lortu duena. Euskal Herriko musika estenan ez dago beste talderik, interneten, YouTubeen esaterako, hainbeste bisualizazio izan dituenik, eta hori, bada zerbait. Hala ere, esan daiteke inongo zalantzarik gabe, Untza ez dela kantu bakarreko talde bat. Aldapan gora, mapan jarri zuen taldea. Baina hala ere, taldeak erakutsi du bere musika bidean, kantu ederrak egiteko gai direla, eta hortaz, diskografia oparo utzi dute. Azken emanaldi honetarako Bilbo aukeratu dute. Taldea Bilboko kaleetan sortu zen, eta Bilbon amaitu nahi izan dute bere musika bidea. Gainera, emanaldi berezia prestatu dute, 2 ordu eta piko irengo duen saio berezi bat. Agertoki gainean ez dira bakarrikariko. Lagun piloa gonbidatu dute agertokira. 10 urte hauetan egindako lagun eta musikari asko. Bide horretan Ola Salvador, Maixa Iteixiar, Cristina eta Amaia, Xabi Solano, ETS, Tremenda Jauria, Pablo Novoa edo Nogen bezalakoak bertan izango dira. Emanaldiari bestalako kolore bat ematen. Gainera, emanaldia burutik taldeak zabalduko du gaueko 9:00 aurrera. Talde gaztea da honakoa, Iruñerretik dator eta musikalki ere trikitixa ez baina akordoia erabiltzen dute. Beraz, gaurko musika zuzenean telebista saioko talde protagonista Untza talde izango da. Taldearekin batu ginen entsegu batean, eta taldekideekin errepasatu dugu taldean iragana, oraina eta geroa. Gaur, gabeko 10:00 aurrera, hemen, Hamaika telebistan, musika zuzenean telebista saioa, Untza taldearekin. Telesailak inoiz ez, sopan etzanda ez banago. Inoiz ez, kapitulu berririk ez maiteaz badago. Zatoz Euskaltelera eta orain Netflix eta Prime ere emango dizkizugu. Haze gogoa inoiz erabiliko ez duzun urrengoa zer den jakiteko. Euskaltel, zer nahi duzu bihar?